dakarkizuet, eta gertaera latz baten ondorioz, guk kontrolatzen dugun aita eta alaba, inoiz baino batuago aurkituko dira, bakarrik daudelako, beraien sino dinosaurorekin batera, eta aita alabari laguntzeko eskatuko dio. Hemen ikusten dugu nola hainbat sekretu dauden, mapan zehar barreiatuta, eta horma susmagarria denean komeni da begiratzea. Alditugu baliabide guztiak bildu behar ditugu beti, balia oso erabilgarriak izan dituzkelako. Hezurrak, harriak, landareak, edo zer. Hor ikusten duzue igeri egiteko ere abilezia daukala gizonak, hori bai, oksigeno mailak zaindu egin behar ditugu, bestela osasunarekin ordainduko dugu. Eta hori bizirik dagoen guztia garbitzeko joera garatuko dugu, izan ere esperientzia puntuak ematen dizkigute, ia edo zer akabatzeatik. Eta hori hainbat landare bilduko ditugu, zer egin desberdinetarako baliagarriak direnak. Hemen, landara mota bat falta zaidala esaten dit, marrazkiak eta bestelako gauzak egin ditzakegulako hormetan, beti beharrezko gauza dauzkagunean, hor ikusten den moduan. Gero, hor gorago ikusi dugun sasitza hori, orain ezingo dut hautsi, horretarako lantza beharko dugu eta lantza sutan edukitzea, erreta lortzen dugu horiek apurtzea, errez denak suntitzen ditugu eta beste bide batzuk iruditzen ditugu. Eta gero, hemen sukarria hartzen dugu, hori ere oso beharrezkoa dalako. Hemen hormatxo batzuk apurtu daitezke kolpe simpleak joz. Animalia hauekin beti joko dugu borrokatzera. Hor, okela gordina aukeratzen dut, behar da berandu egi, jadana ikusi nautelako, baina ikusten ez bazaituzte bota dezakezu okela hori, arai hori, eta jaterekin diote. Eta haiek izatzeko denbora baliagarri bat lortzen duzu. Gero hemen berdina gertatzen da euliekin, baina euliei gustatzen zaiena frutua da, frutak. Hori akatz bat egiten dut eta jaurti ordez nik neuk jaten dut. Eta orain narrutik ordaindu beharko dut. Izan ere euliak txikiak dira eta kontu zibili behar da. Erretako okela oso ona da, nahikotxo gehiago osatzen gaituelako, sendatu egiten gaitu. Baina hor jo naute berdin eta eskaz nabil, osasun puntu bakarrarekin, goian eskerran ikusten behar modua. Eta orain okela gordina jango dut, baina gaizki irtetzen zait, batzor ondo irtetzen da, baina ikusten duzue nola pozoitu nahi zen. Hau akabatzen, baina denbora horretan ezin duzue zer egin botaka aritu ordez. Hemen lantza eta sua izango banitu, piztuko nituzke hauek biak, eta mapa argituko litzateke. Eta hor, sua piztuelko nuke partida portetzeko, baina ez daukate gurrik. Eta hemen sorpresatxo bat, joko honek sarritan ez du abisatzen arerio nagusi bat aurkituko dugunean, eta ni erabat galduta nago, alosaurioren kontra horretik egiten diot bere kumeak hiltzen saiatzeari. Arerio nahiko gogorra da, baina kontu zibili eskero ia bere eraso guztiak saiestu ditzakegu. Hemen beste sasitza bat, ez daukat zurik eta gainera urjauzia dago. Ez litzateke erreza izango hori arretzea ura hain urbil edutik. Eta hor atzean ikusten den tiranosaurua, ez dakit posible izango den hau gainditzea golpe bakarra ematen badiatea akabatuta gongo naiz eta. Eta badirudi biak borrokan hasi direla, jadanik ez dakit nor den nire kidea edo biak nire aurka, nik aldudana egiten dut. Eta kontu zibili behar da batez ere tiranosauriarekin. Beti gauzak ez dira ondo irtetzen, eta hemen nahiz eta oso ondo saiatu, azkenean gertatu beharrekoa gertatzen. Beste garik, agur!